Ikusi dudana, eta badauzkagu adibideak eta bilduta, gu saiatzen bali magara oinarri on bat eskaintzen, eta benetan laguntzen bali madiegu bideo horretan, eta guk ere disfrutatzen bali madiegu bideo horretan, emaitzak onak izaten dira. Eta behar bada orain amorratuta nago nire alabak edo nire semeak, ez da izainekin da beste batekin erderaz egiten dutelako, eta, saiatu gaitezen horrera egiten, baina batez ere, bilatu ezagun oinarri on bat eskaintzea, bideo on bat egitea, eta beraiei bere bidea egiten laguntzea. Ez hori da pixkat guk egin beharko genukena. Hizkuntza ohituren gaia, euskararen erabileraren gaia, ez da aukera soil bat, ez da euskaraz egin nahi dut, ez dut egin nahi, euskaraz dakit, ez dakit, hori baino askoz konplexuagoa da. Txikiak direnetik, hainbat faktore ari dira beraien inguruan eragiten, ez? Hau da, hizkuntza ohituretan, badago ikerketa bat, soziolinguistika klusterrak egin zuena orain dela urte batzuk, eta berritu dute, eta aztertzen zutenean gazteen hizkuntza ohituretan ze faktorek eragiten duten, zerk eragiten du, zergatikan herri batzutan, kuadrilla batzuk euskaraz egite dute eta beste batzuk erderaz, eta zer dago horren atzean, ez? Da, abestea beste, agertzen zen, ez? Ama hizkuntzak baduela eragina. Ez du esan nahi baldintza bat denik, etxetik euskara jasotzen baduzu, horrek eduki ezak eragin bat lagun arteko harremanei begira. Baina, behar bada ez duzu egingo, ez du batak besteak entzen. Baina ez hizkuntza gaitasunak badu eragina, zer erraztasun daukazun ikasten ari zaren edo dakizun hizkuntza horietako bakoitzean, zenbat erreferente dituzun hizkuntza horretan, euskara balio indartsuekin lotze ote duzun, nolako pertzepzioa dituzun egoera soziolinguistikoa, euskararen erabilerarekiko eta zure hizkuntza ingurunarekiko, horrelako faktore guzti horiek eragiten dute beraien hizkuntza ohituretan. Hau da, txikia direnetik, hainbat faktore ari dira eragiten, eta horrek ondorio batzuk ditu. Ez da, batean euskaraz egin nahi dut ez dut egin nahi, ez nik txikia nahi zenetik, hainbat faktore ari dira eragiten, eta sozializazio prozesu batean daude, gure seme-alabak, eta sozializazio prozesu horren barruan hizkuntza sozializazio bat ematen da. Ikasten dute hizkuntza bakoitza norekin erabili, norekin ez erabili, ze balio duen, zer ez duen, hori dena ari dira barneratzen. Eta fenomeno konplexua da. Orduan guk hor esaten duguna da, zoritxarrez edo zorionez, ez dakit, ezin ditugula gure seme-alaben hizkuntza ohiturak erabaki. Nik ezin dut erabaki, nire alabak euskaraz egingo duen, ez duen egingo, norekin egingo duen, o norekin ez duen egingo. Nik ezin ditut erabaki beraien hizkuntza ohiturak. Baina oinarri on bat jar dezaket. Saiatu naiteke oinarri on bat jartzen. Eta hor daukagu zeregina, eta gaina saiatu behar dugu hori egiten dugun bitartean, disfrutatzen. Lehenengoa da hori ulertzea. Beraien hizkuntza ohiturak ulertzea. Lagun arteko harremanetan edo egoera batzuetan erderara jotzen baldin badute, ez hartu gauza gaizki egin duten gauza bat bezala edo txar bat bezala, baina ulertzen dut berak erderarako joera izatea. Hori da ideia horretan. Lagundu egin beharko diot. Zer egin dezaken saiatuko naiz laguntzen bideo horretan, eta bideo horretan laguntzerakoan oinarri on bat eskaini. Saiatu gaitezen oinarri on bat eskaintzen. Oinarri on bat eskaintzera begira, hemen klabeetako bat orduan garbi dago izango dela gu ereduak izatea. Da, hizkuntza ohiturei begira guk eredu on bat ematea. Nire seme-alaben hizkuntza ohiturak axola baldin bazaizkit, saiatu beharko dut nire hizkuntza ohiturak zaintzen, aldudan neurrian. Ez daukagu euskaldun perfektuak izan beharrik, kontua ez da guk harreman guztiak beti edozeinekin edozein egoretan euskeraz izan behar ditugula bai edo bai gure seme-alabentzat eredu izan gaitezen. Kontua da guk euskararen erabilerarekiko jarrera aktibo bat izatea. 0-tik 10erako eskala batean, hartzen badu 0-tik 10erako eskala batean, behar bada ni nago 0-tik oso hurbil, da euskaraz badakit, baino nire etxetik kanpo edo seme-alabekin dudan harremanaz kanpo ez dut erabiltzen. Behar bada hasi beharko dudana da, gertuko harreman batzuetan, okidegira joaten naizenean, edo beste badakidanean beste batek euskaraz ulertzen duela, saiatu beharko dut egoera horietan euskara leku bat egiten. 0-tik gertu negoen, baina 2-tik gertu nago. Nire euskarako jarrera aktiboa da. Kontraesanak izango ditugu, baina gure seme-alabek ere kontraesanak izango dituzte bai edo bai. Transmititzen dieguna da, kontraesanak izan edo ez, euskararen erabilerako jarrera aktibo bat izan dezaketela beraiek ere. Hori da interesa zaiguna. Eta hau oso dikoa da, bat euskalduna, bikotekideetako bat euskalduna eta besteak ez daki, hor ez dago zalantzarik, euskaraz dakienak egin dezala bere seme-alabekin euskeraz, eta hor ez dago, eta harremana izan da dira euskeraz, eta euskaraz ez dakienak, erabiliko du dakien neurrian, pixka bat balimadaki erabiliko du, edo salditxo batzuk, edo ikasiko ditu, edo desente balimadaki gehiago erabiliko du, baina lasai asko izan dezakegu harremana
etxe barruan bi hizkuntza elkarbizi daitezke inolako arazorik gabe. Identifikatzen ditugu pertsonak eta egoerak hizkuntzekin orduan egon naiteke nire amarekin euskaraz hizketan, jira egin, eta nire aitarekin erderaz hizketan hasi. Horrez dago inolako, baina ez du pentsatu behar, hori automatikoki egiten dugu. Eta gero, hizkuntza ohiturei begira, zaindu dezakegun beste da, hori, ahalik eta arnasgune eta egoera babestu gehien eskaintza. Arnasguneak dira, hizkuntza aukeratu behar ez diren egoerak. Euskararentzat, bate erabili edo beste erabili, aukeratu behar ez duen egoera. Bat, ni semearekin edo alabarekin parkenera balimanoa eta jolasten hasi behar badu kide batzuekin, erabaki behar du, euskaraz hasi edo erderaz hasi. Berak ere askotan ez daki besteak euskaraz badakien edo ez dakien, eta hartuko du, testu inguruan, segun zer ikusten duen, zer entzuten duen, horren arabera jokatuko du. Arnasgunea zer da, aukeratu behar ez duenean, egoera hori euskaraz da, eta kito. Egoera babestuak edo arnasguneak eskaintzera begira, eskola ere saiatzen da arnasgunea izaten, alduen neurrian, eta gero hemen daukagun tresna nik uste indartsuenetako bat eskola orduz kanpo jarduera dira. Kirola, musika, antzerkia, jarduera horiek aldugu neurrian euskaraz eskaintzea asko interesa zaigu, ze jarduera horiek pertsona batek dinamizatzen ditu. Da talde bat, 8koa, 10koa, 12ko talde bat, pertsona batek dinamizatzen du, eta jarduera dinamizatzen duen neurrian euskaren erabilera ere dinamizatu dezake. Baina lagun artean ez badute erabiltzen, ez da, oso ondo dago, ni saiatuko naiz oinarri on bat eskaintzen, baina niri orain zugarrizko amorroa ematen dit lagun artean ez baldin badu erabiltzen. Eta, hemen izaten da, batzutan beldurra ematen digu euskara erabiltzeko eskatzeak, esan behar digu euskara erabiltzeko, ez erabiltzeko, batzutan lotxa ematen digu beldurra, beste batzu berriz oso garbi izaten duzu eta eskatzen diozue beti. Ez dago formula magikoren, testuinguruak asko baldintzatzen du, gure izaerek eta beraienak ere bai, asko baldintzatzen du. Nik hola piztak txiki batzuk ematearen, hola pizkate ideiatxo batzuk, nik usteet bat, gure nahia azaldu behar diego. Jakin behar dute nahi dugula euskaraz egitea. Horrez dago zalantzarik, nik nahi, nire alabak edo nire semak euskaraz egitea nahi dut, hori azaldu beharko diot. Kontua da, hori azaltzeko moduak eta moduak ere badaudela. Ez da berdina, parkean jolasten ari direnean, taldera hurbildu eta euskaraz egiteko eskatzea, edo parkera iritsi aurretik, eta bidean goazenean, esatea, ni badakit, zure lagun askok erderaz egiten dutela, eta zuri ere erderaz egiten dizutela, baina niri gustatuko litzaidak ez euskara mantentzea. Ni saiatuko naiz laguntzen, eta behar bada tartean sartuko naiz, baina zu ere saiatu. Beste aukera bada tartean sartzea, hori da, nik uste guraso askok eta egin izan duguna, eta beraie jolasten ari denean gu tartean sartzea, eta hori ere egin dezakegu, eta mugatua da, adin batean nahiko erresa izan daiteke, gero ez, baina bada tresna bat, eta beste bada helburu txikiak ere adostea beraiekin. Lehen esan duguna, ez, larun batean etxean geratu behar balin badugu, eta bizkotxo bat egin behar balin badugu, eta ez da izaten, gonbidatu zazu lagun bat, zure gelakide bat, gonbidatu zazu edo bi etxera, eta deno batera egingo dugu bizkotxo hori edo eskulan hori. Ni balin badakit, etorri behar duten horiek erderako joera dutela, edo beraien artean erderako hizkuntza ohitura dutela, iristen direnean behar bada adostu ingo dut beraiekin. Eta esango dira, ontara etorri zatete, oso ondo pasako dugu, baina saiatu behar dugu euskaraz egiten.